Baigorriko Okostei lursailean, 25 bat langilek hitzordua emana zuten egun goizeko 8 hontan. Aurtengo usta biltzen hasiak dira Irulegiko mahastian, hemen gaur mahats suriaren aldi. Beraz, hori izkiriota tipia da, beraz tokiko mahats bat. Fruitu gustua hainitzetan egiten da, tiratzen dola, fruitu exotikoetarat eta ahnoeri hasteko gustu horiek emaiten ditu. Batik Kruzpeir mahasti zain gazteak bere gurasuen segida hartu du berrikitan. Ere muuntan, idorteak kalteak egarri bazituen jaz, aurten mahats mulko ederrak ditu, naiz eta agorrileko beroak zonbaitzu sukatu dituen. Beste eremu batzuetan aldiz, usta txarragoa da. Lursail batetik bestera badira diferentzia haundiak kantitate mailan, zenta aurtengo problematika haundia izan da mildiua, eta gune ezeagoetan edo lur bustintsuetan atakatu du azkar. Beste gune batzuetan hemen bezala ezain beste. Bildu bezain laster, mahatsa Irulegiko sotora ekarria da tinkatua izaiteko. Mildiu onjoaren gatik, baita ekainean erori harri erauntzien gatik, arno gutiago eginen dutela badakite. On estime à moins 35, moins 40% de pertes, donc une récolte assez faible. Malgré tout, on espère que la qualité suive. La chaleur a tardé, mais maintenant qu'elle est là, ça donne des belles maturités sur les raisins. Ça devrait donner un beau millésime. Mahats biltzeak elduden aste hondarra arte iraun behar luke, Irulegi sormarkako 76 mahasti zainentzat.